Zer iritzi dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarrek diru sarrerak bermatzeko errentari buruz? Galdera hori erantzun nahi dio Jaurlaritzaren inkestak. Benetariko erantzuna jaso ditu askotan kontrajarriak. Bai, 120ek baizik ez dute uste emandako dirua gehiegi dela. Gehienek diote gutxi dela familiei ematen zaiena, baina 145ek uste dute nahikoa dela norbanakoek jasotakoa. 650 euro ospetsuak berri honak Jaurlaritzarentzat, bere erreforma ildo horretatik doalako. DSBA ez da oroar auzitan jartzen, baina 150ek ere uste dute jasotzaileek alfertu egite dituela. Bestetik, iruzurrari buruzko pertzepzioa asko handiagoa da iruzurra reala baino. Jaurlaritzak dio kasuen 0,3%-tan baizik ez dagoela iruzurrik, baina hala ere herritarren 148,5%-ek uste dute oso datuta dagoela. Inkestatik harago, Jaurlaritzak alderdi igorritako proposamenak nabardurak egite dizkio etxe bizitza bakoitzeko errenta bat baino gehiago jasotzeko debekuari. Etxe bat errenta bat da arau orokorra, baina lotura pertsonalik ez dagoenean, pertsonak elkarrekin bizitzera behartuta daudenean, diru osagarri bat jasotzeko aukera jarri nahi du Jaurlaritzak. Ikusiko dugu legebiltzarreko eztabaidan zertan geratzen den kontu polemiko hori.